Bueno, hitzgakoak landuko ditugu entzumenean. Hitzgakoak dira, nolabait azaltzeko, hitz guztiek ez dute berdin balio. Adibidez, esaten badigute, edo irratia entzuten ari bagara, eta esaten badute trafiko arau berri ez hitzengo dutela, imaginatu detzakegu hitz batzuk agertuko direla. Adibidez, autoa, abiadura, isunak, legea, hitz guztiek agertuko direla seguro gaude, berria entzun baino lehen. Horiek dire hitzgakoak. Teknika honek zertan lagunduko digun? Horixe ikusiko dugu gaurko programazioan. Ze hitzgako horiek kontutan hartzen baditugu, ziur aski gero entzungo duguna, erresago entzungo dugu, eta batez ere erresago ulertuko dugu. Eta, gero ariketa mordo bat egingo duzue, egia gezurrak, esaldi batzuk osatu beharko dituzue, aukeran hitzako galderak, holakotan arituko zazarete, eta, batez ere, entzungai mordoska bat edukiko duzue entzun, eta batez ere belarria.